Asritzen futbolekoa hasten, nola ez, futbolaria. Futbolean ari gira ez 18 urte arte. Gotatzen da, ba, ni herri txiki bat egon naiz, Anoetakoa, eta han da, zegoen frontoia. Eta frontoia nirtzea pelota. Orduan, bueno, gure herri ninditeu kirolu gehienak. Ba, gu geneukan neguko denboraldia, azala pelota, futbola eta beste kirole bat tola, eta gero udara, nite genuen, ba, frontenisa, tenisa, bizikleta, karikak, dena, hasi gara temporada guztik ite genekun. Eta, oin, pelota nizaz piortekin hola zenitzen eskuz, ba, netako pelota eskolan. Eta honitzen, amabos, amalak urte arte hola eskuz jolazten mutilekin. Baina, oi, ni bakarri neon, mutilekin jolazten nun, egipuzko txapelketak jokatu nituen elkarte artekoak eta hola, beste mutilekin. Euskatu ba, zan, gomo, ba, uneska batekin dator, ba, ipartidu irazik. Eta, bueno, ba, horre atestian zea batzuk. Eta gero ja amabost urtekin hola, ja, ba, pelota utzin behar nuen. Ni atzelaria nintzen, aurren bastante txarra, ni disimulo ez daukat. Ni atzelaria, eta ez nuen pelota jotzen. Ni ez daukan eskuko mina, eta ze, egunero pelotan nintzen bazea, mutil baten eta neska baten eskuak, azkenen garapen berdintua daukate eskuak. Orduan ez da eskuko mina, zan, ez daukala, daukala indarrik, eta hori mutil asko hili pasatzaie. Orduan janean pixka ja desanimatuta, ze, joe, ni teknikoki bastante itxuraz moldatzen izan, baina indarra gati bakarrik, ba, mutilen kontra galtzea, ba, hori jat. Hori zan, ja, horra ino, orduan ere orgulloak zan, nik hau zinta. Eta, hola, ba, bueno, orduan ere entrenatzaria zan Juan Carlos Otero, profesionala palista, eta apea, hola, beste kide batekin itzaiten, ba, altzoko hola norekin, ba, arek esan zion, bera arreba egitezala pala, neska bat zaude la pala egitezen, ba, hori, eta, komentau zituen, hasi nintzen intxaur ondoa juten, bi aldiz komentzen, porque anetatik intxorron duen jana izungo entrenatzeko, ze frontoian ere etxetik 10 metroa dago, esik. Eta gala sinitzen bakarrik entrenatzen, eta egon naiz, ba, ba, beste herritako neskekin jolasten, ze nire kluben ni bakarri neon, hasi eran. Ja, sinitzen ean juduan, ba, neska bakarrik nintzen, eta martxial bat bezala begiratzen ziaten ez. Harri munduan ere hasi naiz, oain dela gutxi, eta bi emakume bakarri gauden. Eta, bueno, ez naiz, martxean bat bezala sentitu, behizik eta kontrako ez, oso ondo onartua. Berez gizonezko mundua da, ez, herri kirola, batez ere ez, ba, bari. Eta, ez dakit, ba, bi bakarrik gaudelako edo, oso maitatua, oso babestua bezala aurkitu naiz, ez. Egia esan gehien bat, garai hartan, igeriketan nioan sartuta eta ba, bueno, gehien bat igeriketan ibiltzen zen ba, lehiak eta lehiaketetan horrela. Eta bueno, ba, igeriketan ibiltzen zen 18 urte arte eta bueno, zarautzen egiten da ba, urtero ba, ba, triatloeneko garrantzitsua eta beti ba, ba, egoten izan ba, ba, triatloi hori ikusten ez eta egia esan ba, beti ba, ba atentzioa deitzezin atentzioa deitzezin kirol bazan ba bai txirrindularitza eta korrika eta ba, ez nintzen ibiltzen baina bai gogoko nintzen ez eta holako proba bat ikusten unean ba pentsatzen un egunen batean ba iteko gogoa edukitzen un baina bueno beti ere ba ba zarautzen bazenden ba zautzen ditun ba parte hartzen zuten mutilak eta hola baina gila esan neskaik ere ba baitzen garaia.